Orbeta solia, hirugarren ariketa. Ariketa honetan, aztertzen dugu solidoak, volumena, eta beraz, tikiagotze ere. Orduan. Lehenik kalkulatu behar dugu edo segurtatu behar dugu A, B, C, D oinarriaren azaela dela 36 cm karatu. Abiatzen gira piramidaren volumenaz. Formula ematen dugu. Oinarriaren azaela kalkulatu nahi dugu. Beraz, ordezkatzen dugu beste elementuak. Guai, simplifikatzen dugu zatiki hau, eskuineko zatikia iruz. Atxematen dugu berdinketa hori, eta oinarriaren azaela atxemaiteko, bi atalak 3 cm zatitzen dugu. Eta hola atxematen dugu oinarriaren azaela, 108 cm kubiko zati hiru egiten du 36 cm karatu. Gaztatu dugu beraz azalera hori. Azalera hori da karatu baten azaela. Beraz, karatuaren aldea izango da, erro karatu 36 cm karatu. Gana baita 6 cm. Guai, perimetroa kalkulatzeko, AC kalkulatu behar da. ABC irukia, zuzena da B puntuan. Beraz, Pitagorasen teorema erabiliko dugu. AC karatu berdin AB karatu gehi BC karatu. AB eta BC 6 cm dira. Beraz, AC karatu da bi aldiz 6 cm karatu. Kasu 6 cm parentesen artean karatu. Bi aldiz 36 cm karatu. Parentesak desagertu dira. Erro karatu 36 badakiku dela 6, beraz AC da 6 erro karatu bi cm. Perimetroa izango da bi aldiz 6 gehi 6 erro karatu bi. Ama bi gehi 6 erro karatu bi cm. Guai, tikiagotze azertuko dugu. Ikusten dugu, eixe ABCD, bilakatzen da, nunbait, eixe MENOP. Tikiagotze bat dugu. Tikiagotze batean, luzerak biderkatzen dugu zenbaki batez. Hau da, tikiagotze koefizientea, K. Azalera, K karatuz biderkatzen dugu, eta volumenak K kubikoz biderkatzen dugu. Lehenik kalkulatuko dugu koefizientea. Baditugu bi azalerak, MENOP-rena eta ABCD-rena. Beraz, K karatu atxemanen dugu dela bat zati bederatzi. Erro karatua, eren bat. Beraz, badugu K, eren bat. Guai, volumena kalkulatzeko, beraz, eixe ABCD-ren volumena K kubikoz biderkatzen dugu. Atxematen dugu, 4 cm kubiko. Guai, kalkulatu behar dugu, MENO ilukiaren perimetroa. Perimetroa da luzera bat, beraz. Hartu behar dugu ABC ilukiaren perimetroa eta Karen bidez biderkatu. Erlan baita, eren batez biderkatu. Edo, ilu zatitu. Elisek arrazoina du.